prestatuta listua bai ustu, gu oso lasai gaude bertsoak ezaztu, hemendik atera eta pilota jolastu. Martxoak 15 oso pozik gaude, gu bertsoak abesten da lotsarik gabe, 25 ikasle bertsoaren alde, Irunaren bihotza pozik dago ere. Bosgarren urteurrena ospatu behar da, ikasle asko gaude hemen alde zarra, guk asko bertso da guretzat hemengo izarra, guk asko maite dugu daukagun indarra. Bost urte bertso eskolan bertsoak egiten, asko ikasi dugu guk bertsoak sortzen, San Frantziskon guztiok bai asko ikasten, alde zarrean pozik gu gara bizitzen. Gaur festa bat ospatu sortea daukagu, urteak ospatzeko lotxa ez badugu, oraindik begira daudela seguru, oso pozik lagunak ditugu. Bertso eskolan bada bosgarren urtea, 25 ikasle alezar maiteak, meina gozo egin ta tripa betea, divertigarria bai hau pasen sortea. Martxan jarraitzen duena, San Francisco deuna eskolaren proiektu garrantzitsuena, zinkera baso suntsitua, bezpizteko ahalmena, bertso bidez ospatu dezagun 10. urteurrena, zinkerako baso suntsitua, bezpizteko ahalmena, bertso bidez ospatu dezagun 10. urteurrena. Guda baten ondorioz suntsitu, ta jendea kanporatu, errudun izan ziren haiei, ezingo zaie barkatu, eskutitza kontakizunetan, hemendik ara trukatu, gure bultzada txikiarekin, El Salvador birlandatu, eskutitza kontakizunetan, hemendik ara trukatu, gure bultzada txikiarekin, El Salvador birlandatu. Gotzeko rite literal, leku batetik bestera, euskaran alde denok batera.